Eta segundo emango de bueltan orain honetan Totagoro Hammerrekin eta berez ere hirugarren saio honetan Lasto Txapel Jaunarekin. Kaixo lagunok. Eta hemen gutxi genuen neoia lortu nuen probentzio oso bat ikusi zen duten bigarren saioan eta bueno, Lasto Txapel Jaunak hortik ibili izan hortzekoen kontra borruka. Nik egingo dudana izango da hemendik hau ditu texto bat izateko eta segurazki Marienburgoko ekin hasiko gara burrukan dirua Marienburgo diru sarrera egokiak emango dizkigulako, baina aguantatuko gara pizkatxo bat oraindik. Igual zaituko da hemendik 2000 behar dugu diruz, ez da viable. Marcha eta autospera. Vale, txanda pasa. Vale, ematen digute acceso militar. Ondo, orain lortu dugula lehenengo zonalde hori, jarrebeleak akatu ditugula. Eskenaka joango dira guztiak gurekin aliantzak egiten eta bar. Eta niri gutxira jarretuko dugu pizkat jendea bere ganatzen hasi. Reclutar señor. Au. A ver. Vale. Ai. Hemen gauzak doaz apur bat txarto, baina bueno. Improvisatu egin behar izango dut ejerzito bat. Bestela gringorren emengo dit naizkaraz. Bueno, txanda pasatuko dut. Vale. Nik hemendik napil. Mirez, jakintasunean egingo dugu. Zok franzeri eman izango du bat gehiago. A ver si se ha muerto. Vale, cuando va segurazki esto que falta ya. Vale, txanda pasa egingo dut. Buah. Lasai, horrein egingo dugu. Horrein egingo dugu burruka hori. Liberar batalla? Ez dut ikusten zerren kontra dagoen. Ez ditut ikusten armadak. Badea ditu gringor, irurogei orkos negros. Momentuz eman liberar batalla eta orain ikusiko dut neu eta pentsatuko dugu nola egin. Vale. Vale, eta zuzeko zu defentsan. Zer dago, ofizialaren kontra bakarrik edo dago herria setiatzen? Ba, ez dakit, uste dute asentamendu txikia den izango dela zela irekian. Ez dago egiten, erasoa dago egiten generala hori. Ah, vale. Ba, generalak ditu agarrik guerreroak, normalak. Joder.
Eske dago pizka bat. Pizkat komplikatu dago, Bai, nahiko komplikatua. Vale, saiatuko gara, baina... Baina uste dukadele defentsa ejertzito bat, Bai, herrikoa vale, guztiak nire aurka. Y aliados. Lasai. Baina beste kampainan dauka gauztak, asko ere hobeto. Tenazeko gula saldiak bera artilleria akatzeko lekezari, Jode, gaina ditu lanzagoblins en nivel plata, que hijos de puta. Hemen honen txerten arma honetan txarrena izango dira los hachas esas y los lanzagoblins. Ikuste. Eta horko beltzak. Hori horko beltzak eta los lanzagoblins, porque beste gutxi gora bera... Ba, jarri darko gara nahiko atzean. Lasai, horren geratuko dugu. Porque etago deko gortik basotxoak eta bar... Bueno, ba hemen gaude berriz. Anda pasatzen, 3. aldiz, arazo teknikoak arazo. Esto todo resolver. ¿Victoria decisiva? Ah, vale, claro. No le ha sido la. Bueno, segunda bat baja sufritu ditu, ez dago txarto. Bai. Eta seteatzen dago herria, ezta? Bai. Hau de resolución. Kenduko dizu. Eta listo. Buah, que putada. Ja ez duen bere ganatzen. Horen irasi behar dut ejerzito hori. Agrabio bat delako. Autorresolución berriro. Buah, chaval. Hala. Egin du kampamentu bat edo? Bai. Edo horrelako zerbait. Ah, egin du tunel bat. Erreklutatu pila ez errumian edo armada horregoteko babestuta gutxenez. Non? Eraso dizun herrian. Reclutar señor. O reclutar. Nice. Terrain. A ver.
Bueno, Chanda pasa. Vale. Charran, carretera de la Plata, edificios dañados. Bai, erekinak konpondu alik eta lehen, Fran, señor... Bai, aldu danean. Bueno. Karl Franz igo du nivela. Eta Merimburgora sako dugu. Bueno, nahi baduzu esartu. Osea, edo sartu solo por... Vale. Lógico que será un arte etorriko. No, la baguas ni ejército de Kingora. Mantendu. Marenburgoko setioa. Marienburgo pereganatu behar dut besteak beste diru sarrera desenteak emango dizkidalako. Tarrekin ja esialdi izango Joder, berriro. Autorresolución. Va, mañana, ¿sabes? Si tú bajas sufritu. Venga ya, hombre, no se lo cree ni él. Amargaldo y tú. Que no se lo cree ni él. Está colgado el PC este, o sea, esta inteligencia de esto a hondo. O sea, jolasten be egiten dituzu, nahiz eta galdu egiten dituzu bajasko zer gehiago. Queda mal, o sea, se le da la pinza al ordenador. No, biratu aldeona, deko zu denbora rekutatzeko topatxo batzuk. Hostia. Sorpresa. A ver. Coste de reparación. A ver, sorpresa. ¿Tenéis sorpresa? ¿Qué hago? Ah, ya da. Torena, versero de tu verdugo. Reunir clanes. Hostia, tiene morteros, chaval. Buah. Bueno, hala, chandas pasatu godut. Vale. A ver, ese edificio guztiak ezin ditut. Bueno, bai. Peskenaka, Juan. Ea, eres otro orain. Hechicero bat. Bueno, momentu zuen otxeko dugu. Vale. A ver... Sospitxan da ziko ziratzko peso estea sufritzen. Momentuz mantenduko dut bestetzen da bat gehiago. Porque hemen dago armada rekrutatzen orain, hasi da armada bat rekrutatzea. Vale. Tatzen da pasa egingo dut. Ah, gure gana datos. Autorresolución. De toda dago. Vale, bueno, vuelta.
Autoresolver edo egin nahi duzu. Autoresolver ez blokeatzeko berriro. Ez, baina hori ez da zertan blokatu behar beti, Victoria ajustada. Hori izango da igual, batuka. Ejecutar. Hombre. A tomar por culo. Hori ez dakit zergatik hortuko zeran lehen, ez? No huyas. Que viene un oficialito de nada. Ah, dator burruka egitera. Muy bien. Nahi du... Método de destructor. Es que ematen dit galduko dudala, pero ez dut ez que ez dakit. Ditu zaldiak morteloak harrapatzeko. Ai, ama. Alabardero asko. Baina gero ere alabarderoak ez dira oso indartsua. Neukalmin pizkat gehiago. Baina kendu behar ditut morteroak alik eta lehen. Ni atronadoreak. Eta lastima da ezin dugula biok imperioarekin jolastu. Bale, egingo dut atzera. Nahiago dut. Buah. Ala. Zer behar dut hemen. Hechicera sortu behar diot Lanseri armadan, porque va a ser la hostia. Hostia. Ez gara heltzen. Vale, a ver, fuera. Heltzen gara gringoren gana. Ez, gutxigatik ez gara heltzen. Bale, gero nire txanda egingo dut eta nire txanda egin ostean utxiko egingo dugu, bale? Vale. Dara mogula, ja, nekotxo. Ah, litxan. Eso es. Obstinación. Haren bai. Vale, nire txanda. Eso. Vale, otro resolver. Joder. Vale. Vale. Hona etorriko da. Hona sartuko diot hechizeroa Franzen armadan, eta hori izango da, ja... Elegante. Vale.
Bale, hemendik utziko dugu lagunok, espero dut gustok izatea, gustok izan duzu eta izan duzu, eta ez gabe zaindu eta horrengo arte, agur!